Grabatzen ari garen unean arratsaldeko ordu 2:23 igaro diren honetan, bihar jokatuko dute Kopako finala Sevillako Kartuja estadioan, Real Madrilek eta Bartzelonak eta Real Madrilek aspaldiko partez ligako klasikoa izango da Kopako finalean eta bi taldeentzat oso titulu garrantzitsua izango dena inolako zalantzari gabe. Azken urteetan, txapelketetan, talde apalagoak sartu izan dira finalean, hainbat ezusteko izan ditugu, baina aurten ez da horrelako ezustekorik izan, eta ligako bi oiarrek jokatuko dute final handi hori. Gogoratuko dugu, batetik Bartzelonak 31 aldiz irabazi duela kopa, eta Real Madrilek berriz 20 aldiz, beraz alde horretatik, alde handi xamarra dago, baina biharko norgehiagokak beste osagai batzuk ditu eta horiek aztertzen saiatuko gara gaurko honetan. Lehenik eta behin, zalantzari gabe Bartzelona askoz ere une oparoagoan iritsi da final honetara Real Madrid baino. Real Madrilek aurten badakigu zenolako merkatua osatu duen, hain desio zuten Kylian Mbapperen fitxaketa egin dute. Bestalde Endrik ere taldearen dinamikan sartu da, naiz eta lehen urtean fitxatu zuten, eta beste hainbat eta hainbat jokalarik ere aurrera pausoa egitea espero zen, baina behar bada ez dute aurtengo honetan eman. Bartzelona berriz ezin hobe dago, ligan lider dira Hansi Flickenak. Hansi Flick aurten iritsi den entrenatzaile berria, Xabiren aroaren ostean Flickekin ari dira, eta alemaniarrak ezin hobeto darama Bartzelonako egonaldia, eta bere partetik behintzat hobeto ezin du eduki taldea. Esan dugun bezala, ligan lider, txapeldunen ligako final erdietan eta orain kopako finalean, eta ezin da ahaztu Superkopa ere Arabian Bartzelonak irabazi zuela. Bartzelonaren gako nagusiak inolako zalantzari gabe bi dira. Batetik, atzealde sendoa, atzealdean Hansi Flickek egia da, arrisku asko hartzen dituela, partida batzuetan ere etzaio ongi irten arriskuak hartze hori, izan ere talde askok harrapatu izan dute, eta horrune batean zalantzak ere egon zirenea Bartzelonaren planteamentu hori egokia zen edo ez, baina geroztikan fruituak ematen ari da, eta benetan zirimola bat bezala doa Bartzelona aurrera. Kuarsi, Iñigo Martínez, Balde, Kunde, benetan sekulako atzealdea dauka, eta batez ere zelai erdian jarriko nukenik fokua, izan ere Pedri egiten ari den denboraldia harrigarria izaten ari da. Zalantzak zeuden bere garaian, ea Pedri lengoa izatera itzuliko ote zenez, Bartzelonaren hasiera horietan gogoratuko dugu, zenolako jokalaria ikusi genuen, zelai erdian kalitate handikoa, baloia inor gutxi kentzen ziona, izkin egiteko gaitasun ikeragarriarekin, paseak sakonean emateko gaitasun ikeragarriarekin, baina gero min hartu zuen, bere onera itzultzea kosta zitzaion, baina une honetan denboraldiaren zati honetan sekulako momentuan dago Pedri, eta biharko finalean zalantzari gabe Bartzelonarentzat jokalari garrantzitsuenetako bat izatera deituta dagoena da. Zer esan Lamin Jamaletaz, 17 urte besterik ez ditu Matarokoak, baina jada erakutsi du zenolako jokalaria den, zer izatera iritsi daitekeen, baina iritsi daitekeena baino gehiago zer den gaur egun, ez da oso zaila da Bartzelonan 17 urterekin, eta Bartzelona bezalako talde batean, oro har 17 urterekin taldeko izarra eta taldeko liderra izatea, Lamin Jamalek hori lortu du, eta benetan hau jokalari bakarraren esku dago mundu osoan, eta hurrengoa ikusterako pasako dira urte batzuk inolako zalantzarik gabe. Erasoan ere oso fin dabil Bartzelona, Rafinhak hartu du aurten sekulako abia da, oso momentu honean dago Brasildarra, aizkora zorroztuta dabilen beste jokalaria ere Robert Lewandowski da, honek sekulako denboraldiak osatu ditu Bartzelonan, joan den urtean behar bada golari begira eta kamutxantzean ibili zen, baina aurten ez, aurten
sekulako golbolada oparoa darama arean harrapatzen duenia guztia jaurti egiten du, eta Bartzelonak Robert Lewandowskiren bersio hau behartzuen ez taldearen hobekuntzarako. Real Madrid berriz ez da hain momentu honean iritsi, gainera ezkerregalean esaten ari dira, azken ordu hauetan behar bada Ferlan Mendy azken unera arte ea joka dezakeen ikusten ari direla, zalantzarik ez dago Fran García eta Lamine Yamalen artean alde handi xamarra dagoela, eta Fran García behar bada ez duela erakutsi Real Madrilen hasieratik jokatzeko maila hori aurtengo denboraldian, baina hori ez da Real Madrilek daukan arazo bakarra, ez aurreko jokalariak batez ere denboraldiaren zati honetan ez behar bada zati garrantzitsuena den honetan ez daude bat ere ongi, Kylian Mbappé ez da golak sartzen ari, Vinicius oso kamus dago eta inguruan datorkion edo etortzen zaion zurrumurru orok esango nuke eragin handia duela beregan, Rodrigo ere ez dabil bat ere fin, Endrick ari da behar bada azken partidetan ongi jokatzen, eta esango nuke Ancelotirentzat bera dela inolako zalantzari gabe esperantza nagusia, eta bestea orain txaipatu du, baina Carlo Ancelotti da, bere kargua kolokan dago, erabat alambrearen gainean dago italiarra, eta esango nuke biharko partidak asko esan dezakeela, izan ere zurrumurruak egon dira azken bolada honetan, ea Ancelotti kopako finalaren ostean joango ote zen edo ez, Solari sartu, zenbait entrenatzaileren dantza dabil Real Madrilen ere beste hainbat taldetan bezala, eta egia esan Real Madrid ere ez dabil bat ere joko bolada oparoan, atzealdean sekulako zuloak ditu, aukerako soerraz sortzen dizkiote, aukera gol asko jasotzen ditu, egin batean Tibot Kurtua ere salbatzaile izaten ari da, eta ez dakigu ea zer gertatuko den partida horretan bihar, baina Barcelona favorito ikusten da hasiera batean, naiz eta Real Madridekin finalean oso kontu zibili beharko den, baina orokorrean Barcelona askoz ere bolada hobean hartu du finalak, eta ikusiko du ea zer gertatzen den, baina analisia esan bezala hementxe kirolunean izango duze. Barcelona Real Madrid bihar gaueko 10:00 aurrera Cartuja futbol zelaian.